Kantitatea, zue kuriosoak altzarete? Ni bai, ni kuriosoa naiz. Eta ipuinan esan dizuedan bezala, izan zaitezte detektibe. Galderetxo bat ingo izuetzuege bai. Hartu alduzue sekula euli bat? Hartu alduzue sekula arma bat? Zenbat hanka ditu batek? Zenbat besteak? Hanken arabera ere, ezberdintasun horrekin bereizi egiten ditugu animalitxoak. Ziurretxean ez daukazuela armarik, baina amonaren ganbaran edo nunbaitet armaren bat egongo da ezta. Hartu, suabe hori bai, minik eman gabe armari. Hartu, sartu zazue ontzi kristalezko ontzi batean, eta lupa batean laguntzaz.